Irudietan Orbegozo, lehen esan dugu, gaur ez dago Lazelaian, ez dago Aulkian, Armaietan, berriz ere bere leku hartzen Azpeitiarra. Eta esaten nintzen, Real Unionen urrengo bi partidak, Ipuruan eta Logroñon dira. Etxetik kanpo biak, bi irtera biak oso zaiak, baina gauzak ondo egin ezkero aukera goian sartzeko, lehenengo postuaren bila leia horretan, eta bestalde Logroñez ere atzean usteko, beraz, laugarren postua da garrantzitsuena, hor sartzea, gero bestea oparia da, Real Unionentzat, hor izango ditu aukera onak, datozen astetan. Argi daukana da, berak, daukan postu hori ez galtzea, lehenengo helburua da. Hori da. Eta datozen bi partiduetan, hor erabakiko dira gauza asko, zuk esan bezala. Baina momentu honetan garrantzitu da gaurko ateratzea. Zergatik gaurko ateratzea bali madu, utz eginda ere, beti gertu ongo da, ez? Gaurka espot ateratzen da, beste utz egite bali dituzte, orduan arazo handiak izango ditu berak, ez? Eta iruditzen zait alde horretatik gaurkoa dala benetan garrantzitu da, gero beste bi itxetik kanpo jokatu dian bi partidu horietako, lasetasun puntu batekin joateko, ez? Eta, bueno, gaurkoari heldu behar zaio. Momentu honetan, irabazten ari da, baina, nagusi edo baloi asko izan du Sansek, naiz eta gauza gutxi atera, etekin gutxi atera. Lurrean min hartuta geratu da Alegre, jokaldiak aurrera jarraitu du, azkenean baloia kanpora joan da, alboko sakea, eta min keinuak egiten ditu, hor ikusi dugu jokaldiaren errepikapena, lurrean jarraitzen du Iker Alegrek, eskuin oinean, min hartu duelako azken jokaldi horretan, zutitu da, bere taldeak alboko sake aterako du beste aldean, atera du alboti Real Unionek, Sansek berriro kanpora, hortxe jokaldia berriro, oiua hemendik entzun dugu, eta berotze ariketak egiten jokalari asko Real Union aldetik, hor dira Carlino, Salamo eta Eneko Romo, Sanseko batzuk ere hortxe, Txomin, gogoratu aldaketa bat egin behar izan duela Kodrok lehenengo zatian, Kastainedak min hartu duelako, Inigo Martinez sartu du bere lekuan, beraz beste bi geratzen zaizkio Kodrori, 3 solarik. Kadamuro, atera du alboko sakea, Beitiari emanez, erdira egin du Beitiak, baloiarekin jarraitzen du, atzean utzi du, Pardorekin jokatuz, Pardok eskubira, Arkaitz hortxe zen, Iker Alegrek bota du kanpora alboko sakea Sansek, atera dute Donostiarrek, erdirak eta Kero Kurrundu buruz, Landeira, Duran, lurrera falta. Estainagak egin dio falta Ruben Durani. Ematen Real Union partidua aldatuko duenik, ez? Lasetasun handiarekin jokatzen, pazientzia handia, presarik gabe, denbora galdu, eta marka joakin jokatu esate baterako. Goizamar, baina marka joakin jokatu. Iker Alegre lurrera falta. Txarteloria. Sansek dagoeneko bi ikusi ditu. Jonathanek lehenengo zatian, orain Arkaitzek. Real Unioni dagokionez, bakarra ikusi dute Irundarrek. Goikotxeak ikusi du lehenengo zatian, baloia eskuarekin eramateagatik. Zergatik atera ote dio Txarteloria, kexu zen, Realeko atzelaria, falta egiteagatik edo Van Persie bezala baloia jaurtitzeagatik. Luismak aterako du, falta. Luismak, soitxia, berriz ere baloia berarentzat, pasatzen irtetzen utzi du. Kasualidad, Gola. Atea aurrean dagoenean, ondo. Zuzen atearen bila joaten denean erdiratzerakoan, kornerrak ez du hainbeste asmatu, Alboko sakea, hor da Luisma. Gabarain. Keinu egin du. Azkenen erdiratzen saiatu da. Sansek moztu Ruben García. Erdiraketa, gutxigatik joan da kanpora, Bai. Ateko sakea. Toño katerako du.
Javi Rosekin jokatuz. Atezainari berriro, Naparrak. Gaztainaga bakarrik egalean. Kodro zutitu da berriro. Hor da Gaztainaga. Ros. Bi zentralen artean. Inigo Martinez eman dio. Honek egalera, Beitia Marraren gainean. Luismak ikututa joan da kanpora alboko sakea Sansek. Ros. Ozkoidi. Beitia. Zenean Real Unionek urrundu du. Gaztainaga katzera Inigo Martinez. Bai, nahiko atzean sartuta Real Union, Bai. Baina ez du asmatzen Sansek. Eta honek aberia egin zake. Ondo eraman du Iker Alegre, Gaztainaga bere aurrean. Iker Alegre jarraitzen du baloiarekin, keinu bat. Ezkerrez erdiratu, Gaztainagak moztu. Albotik aterako dute etxekoek, irundarrek. Real Union gutxi egiten dio baloia eta lekua. Usten dio. Eta baloia hartzen duenean argi dauka. Galak erabili, askar ateratzeko. Referentzia goiko da, baina gero abiadura egaletan dago eta hortikan aurrea. Eta bizkat hori da Real Unionen jokoa. Arriskua hartzea da, zeratik Sanseri baloia asko usten diolako. Beitiak ondo eraman du baloia ezkerrera. Ozkoidi jarraitzen du baloiarekin, Luisma bere gainean. Jokatu datzean Real Union. Kadamuro. Ozkoidi berriro erdiratzeko aukera du, ezkerrez egingo du erdiraketa. Landeirak moztu du buruz. Ruben Garzia. Eskubiz urrundu. Rosek atzera. Inigo Martinez. Baloia berriro Sanserentzat, Javi Ros. Inigo Martinez. Kadamuro egalean. Baloia zapatzen hasi galdu egin du. Duran, Goiko, du laguntza hondirik. Batez, Ros lurrera Goikoren falta. Goikoetxaren falta baloia Sanserentzat. Referentzia bai Goiko, baina Goiko da referentzia baloia hartu eta emateko beste bati gertu behar du jendea. Hori da, gertu behar du jendea. Goiko normalean ez du kenduko, partioa horrela balimei joarea. Normalean horrela jokatzeko garrantzitu izango litzake. Jokalari askar bat igual ipini barruan. Luzeago jokatu eta abiadura irabazteko bizentralei. Nik usten dut Alegerek eta Luismak eta hori ondo egiten dutela. Baina Goikoren jokoa beste bada. Eta beste erabateko jokoa da. Eta berarentzako benetan zaila da hortikan etekin ateratzea. Taldeak behar du